Gaur egingo dugu txirrindula martxa eta gero musika kallejera kontzertillo batzuk Bosquecillo kalean salatzeko Israel parte hartzen duela Eurovision jaialdian eta hori zuritzen du egiten ari den genozidioa, no? Gainera duela bi urte Rusia Ukrainan inbaditu zuenean berehala kanporatu zuten jaialetik eta aldi, o sea, eta aurten ez da, o sea, eta ez da ezer gertatu, no? Eta orduan da oso hipokrita eta hori guztia salatu nahi dugu. Eta horretarako nahi dugu Iruñako kale guztiak musikarekin betetzea. Guk presioa egin behar dugu gobernuak eta estatuak eta hori presioa egiteko, osea guk kalean, osea gu etxean ezin dugu geratu, osea gertatzen ari denarekin. Eske gure indarra kalean dago eta adierazi behar dugu. Horrela egiten bada leku guztietan gauzak aldatuko lituzke. Batez ere auzoko jendeak ere mezu hau entzuteko eta esan dugunez hori musika, Iruñeko kaleak inundatzea, ez dakit betetzea, genozidioaren kontra adierazteko. Musikaren eta kulturaren sektoretik elkartu gara. Musikak ezin du genozidio bat estali eta gaur berriz elkartu gara hori esateko. Bihar Eurovisioneko jaialdia izango da eta Israelen zurikeriaren kontra gara gaude. Gelditu behar dugu genozidio hau eta horretarako elkartu gara gaur guztiok hemen Bosquecillo kalean eta baita ere bizi martxarekin.